62 urte bete dira gaur tropa frankistek Lluís Companys Kataluniako presidentea fuzelatu zutela. Instituzioek eta alderdi politikoek lorezkaintza egin dute datorren azaroaren 25eko hauteskundeek markatutako ekitaldian. Kampaina horre abian da dagoeneko Katalunian eta hautagaiak datorren legealdirako asmoak erakusten hasi dira. Artur Masek autodeterminazio kontsulta hartu du izpide. Espainiako gobernuak bertan bera uzten badu, Europako auzitegietara joko dutela esan du presidenteak. I això ho haurem d'anar a explicar a Brussel·les, ho haurem d'anar a explicar davant dels tribunals europeus. I ho haurem d'internacionalitzar, aleshores, aquest conflicte. Madrilekin duten gatazka nazioartean jakinarazi behar dela gaineratu du Artur Masek. Demokrazian, herriari galdetzea eragostea oso gogorra delako. Bestalde, Pera Navarro, PSSren hautagaiak presidenteari eskatu dio, estatuarekin elkarrizketa eskatzen dietenei entzutea, ez sektore erradikalenei.